bigarrengo platera martxan daukagu, eta orain lehenengoakin hasiko gea, ezta? Hori da. Eta izango dira, piper txorixero freskoak. Bai. Lehortu baino lehenatik jo. Bai. Asasko piperrak edo Holaxe. apurtu arteko piperrak ere. Da beste modu Deritzonak, bat, hori da, deritzonak. Osagaiak esango izkizuet. Piper txorixero freskoak, berakatza, oliba olioa eta katzelarria. Prest, esan ditut osagaiak, eta Bai. lanerako, listo. Lanerako gaur ekarri dugu honako tramankuloa. Hori da, ontsi ikusiko da. Hartuko ditugu piperrak. Piperrak, eta baita ere olioa ere bai, o piperra bakarrik. piperra bakarrik, bai. Hori da. Bueno, hau baserrian edo jatetxean daukagun tramankuloa ikusten duzuten bezala, Ikatzakin, hori da. ikatzakin, brasa txiki bat da. Hori da. Beroa mantentzeko ere dauka hemen manta termiko bat, ez? Mhm. Eta hemen egiten duguna da txuretak gehienez. Eta hori nola da, zugal mailan zaude, eta holako batekin azaltzen da kamarera, Bai, eta norbeak nahi duen Bai. neurria ematen dio bere txureta zatiari. bai. Dira. Bueno, beste tramankulo batzuk daude, baina hau Honekin gustora zaudete, bere ezta? bentajaz, bai. Bai. Ez du ke askorik egiten, ia ezer. Eta jendea, bueno, alboan dagoenean ez dauka perjuiziorik, bueno. Hori da, ez dio molestatzen. Lanetik, lanera bueltatxerakoan. Erropan usaila, eta hori da, hori garrantzizkoa, klaro. Bai. Baina, lehen da biziko buelta eta bueltako toke hori zuk zeure parrilan ematen Bai, diozu, bai, bai, eta bai. gero hemen bukaera hemen txen jartzen Hori da, duzu. hori da, hori da. Hori da, beira. Eta gaurko honetan egingo dituzu piperrak. Bai, bueno, piper hauek azala Bitu ze azkar, Beira. erre behar diogu, Bai, gero garbitu, bai, hori da, gero zuritu egingo ditugu. bai, Azala kendu. pepitak kendu, Bai, eta gero konfitatu apur bat. hori da. Berakatzarekin aromatita dagoen olioa. Hori da. Eta aurre lehenu esan dugun bezala, abediak geho pipertxorizeroak lehortuta, momentu honetan Bai, fresko daude, garaia bai, dalako, hori ezta? da, hori da. Zeuek etxean lehortzen dituzu piperrak? Bai, Bai, bai. Hori da. Daukagu neskalagun bat, Bai. jandira, deritzona, eta berak, oberari eskatzen diogu piper hauek, Bai. egitea, eta ez dugunak egiten edo ia laurden bat, ez direla horrela ateratzen, egiten diogu. Beste aprobetxatzen zu, Bai. beste gauz batzutako, ezta? Bali, txorizeroak egiteko. Txoize bere egiteko. Bai. Hori da. Ze ondo. Eta hau, ja, ez dauka Misteriorik. Hori da. misteriorik, baina nola ez du ia inork egiten, bat ala bi gehiago, Hori da. Bizkai osoan, ez ito handiko plater Hori da, bat zuek da hartu gure duzu espezialidadea hau etxean, xer, bai, ezta? Zamudion, Zamudion. Kontene Berrian. Hori da. Bai, bai. Hainezkeo denak ondo dakite, baina zuk berriz esan Bai, bada bai, ez bai. da. Hori da. Bueno, eta ikusten duzuen bezala, lasai, astiro. Lasai, hori da. Ez, Epa! hori egite zizer, aizu. Jama. Por los pelos. Aizu, beldurtu naiz. Beira, zabaldu egin da berotasunakin. Bai. Karo, ez que hola, itxita utzita, oan beldurtu da, no, zeharo, Oli joik ez, hortxein garbi. Garbi. Beira, izi hartzen duenean, nola ertentzen zaion, batetik bestean nola pasatzen zaion, Piskat urruti jo jarriko naiz, bada espada, hori da. Hauek, itxerongo dugu... Zerako zeina, Zoragarri, ja, bai. Egiten egin bitartean, zuk esan duzu zure lankidea Janire izena. Janira izena. Jandira. Bai. Hori da, hemendik muixo handi bat, baina beste aire agurtu berko diogu. 5 egun damazkiu alkarrekin, eta oraindik ez du agurtu zure lan taldea, lankideak. Bueno, lan taldea eta lagun guztiak, Lagun guztiak. Bai, zeren... Baina nola, kuadrilakuak eta hola, o momentuz jatetxeko langileak? Bai. Langileak eta etorri direnak, laguntzera etorri diren lagun guztio. Hori da. Lagun guztio, zeren geneukan lan asko. Lan asko. Baserria, ondo prestatzeko. Hori da. Bai. Hori da. Ez que gogoratu guztioi 6 hilabete bakarrikan daramatzatela, eta hori dana prestatzen, ondo zuenera garbitzen, toke berri bat ematen horrek lan handia du. Bai.
eta hortan izan dituzu lankideak eta baita ere aparteko lagunak, Bai, ezta? lagunak. Jarki ba. Bauek pixka gehiago bestu bitartian, bestu bitartian, egongo beha, beste 5 minutuan horla, bera Bai. lagatoz. Ziritzen, Ondo. beltza daude, Bai. erreta ez dira hongo, ezta? Ez dakit, ez dut uste. Ez dakit, berguan, azalak enduta ze pasatzen den. Hori da, beruaren bado fuin, Bai. bihatzai eta listo. Bueno, Hore, bai, kanpoa? hori igual minutu bat, hemendik. Eta hauek hasiko gara Hementxe bertan? azalak heltzen. Hori da. Beroa, bai, egin, horrelakoa. Eta kutsillo murtu batekin horrela. Bueno, behitu. Bueno, listo. Nos dago hain. Bai. Bueno, ikusten den bezala, Ikusten da bezala hobeto dugu pixkatien osten utzi, Osten utzi. eta bere lagatoz. bai. Ziritzen, ondo Amen, ez da? amen. Hori da, bagatoz. Bueno, Nik uste dut iruki nahiko dala, ez da? bai. Hiru, bueno, nahi baduzu, Bai. edo nahi duzu hau amaitza. Ez da, Badago. bueno, niretzako iruki nahiko, Venga, vale, perfecto. Bueno, ja Bai, ikusi bai, duzu, hori da, nola egiten den. Nola zuritzen dian, hori xo. Vale, pues venga. Listo, laga da zai. Venga. Hola xo. Bueno, orain. Zua martxan, Kaina emon, kaina emon, bai. atope berotu, Botatzen diogu olibolioa, olioa sarteginean. bai. Piskat oliotan gozatzeko, ez da? Hori da. Bai. Konfitau, apur bat. Konfitau. Horrela, Berakatza ere, bai. bergakatz apur bat. Bai. Hori da. Laminatan eginda. Bai. Horrela, Bai. Batze goxuak. ikusten duzuen bezala, ez du lan asko moten, baina ia inork ez du egiten, ez dakit. Ez egiteagatik, edo ez daukatelako, edo Baina guan zu azkarragoa plater dela. honekin egingo diozu gogoratu, Bai, gure ikusiei, eta behar bada, orain garaia denez, animatuko da bat baino gehiago. Entxe parrilan Guk- jarri, eta guk, listo. fu- Parrilla piztu ezko horrek ematen du bai, aukera. aukera, bai. Hori da, Fuentene berrian, bai, ikaragarri Saltzen saltzen du, duzue. bai. hori da. Baina saldu baino zuk ja zurituta, ez da? Zeuek Bai, zurituta. bai. Hori da. Venga. Ez nola izan pentsatzen, parrilla txiki hori maira nola ateratzen duzuen, ni pentsatzen, aber, zuriture bezeroak egiten duen, baina ez. Han, zurita bakarrikan ateratzen duzuen. Bai, hori da. Hori da. Bueno, Konfitatu bari bada zengo jo, zua pixka jetxi. bai, amatau dira, Matau, bale, matauta da. eta gitxo. Hori da, Nola ez dauka zera asalarik, hori da, beroa ematen dio hori da. Bai. zuzenean. Eta hau ateratzen duzu, plater bat bezala, osagai bezala, entzala moduan, 1000 eratara, ez da? Ni eratara, baina gozoen Era dagoen goxoena, modura, bai. edo era gozoena, horrela da. Horrela, platerrean ipini, salmandon apur bat, eta gitxo. Eta kito. Bai. Eta kito. Orain, sartagin bat, Beste zartegi eman nahi duzu? ez. Tenoria, hori bai. da. Zardeska. A ber. Hemen ipintzen dugu, goilara bat ere, mesedez. Bai. Kasu hontan ez da, papel xukatzeko papela erabili berkan. Ez, ez, Zuzenean ez, ez, horrea, ez. ez da? Horrela. Hori da. Horkio oliotan hola, Bai. pixkatu da zartu, eta, Mhm. baratxuri horieke, hola xen, ze ondo. Aparte ikusten da, nolako, bueno, mendik ikusten da, nolako haragia duten piper hauek. Bai. Listo? Orain, gatz apur bat,
Gatz. Maldon gatz, apur bat. Hori da. Eskata gatza, zaten dana. Bai. Hori da, ez? Alea handikoa, kristal modukoa. Eta badago. Eta badago. Eta listo dago. Ze koloritzua. Azken ukituak ezal eta banator, daztatzera. Piperrak parrilan erre, zuritu, berakatza eta oliba oliotan gozatu, maldon gatza gainetik bota.